dagoenik. Tira, egia esan da ez naiz inoiz oso pisutxua izan, baina oraingoa, pasada bada, etereoa sentitzen naiz. Txorak edien. Eta ekin jadan izure bizitza ordenatzen. Eta hasi zure jaskera horretatik, egin nola arrai epin izara trakeilun hori. Eta korbata beltza, ez aldakizu egungo hiletetan beltzak ez duela giroarekin bat egiten. Txeinakoa zara zubaia. Beti esaten izan gauza bera, mundu modernoak atzean utzi zituen. Beneta zenarra zara. Eta koadernotxoa? Idaziko dugu zerbait? Ni behintzatez. Gero dirua jarri behar duzu mesetarako eta ez ton monederorik ekarri. Tira, ni zerbait jatiko dut behar. Tu amiga, de y para siempre, Marilutza. Boste eurokineko izan bat, da? Hobe nuen etorri zaren bazinate, erkina. Neska, 5 euro gaitik nire izena ere jarri ezazu. Justina Mendizao. Eta gehitu. ¡Hasta el cielo! ¡Se bonita! ¡Hasta el cielo! ¡Hasta el cielo! Zure irradiapen natural horrekin kutsatu dituzu seme alaba errokarriak. Nik egin ez dudana. Toren bateko stikoa joiztan balizu garen. Nun zaudezu bat, zu baina astogorik ez dute zaudeketa. Bizitzak aurrea jarraitzen da. Zorra! Zu izorratzen aleginduko naizela txile egiten Maite zaitut, bihotza. Maite zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. Amalau, sei urte genituen. Gaztetxoak ginte, dena bizitzeko. Gustatzen altzinen miren karmeleaz, bai. Errespetua ginte, errespetua. Rengel tokia dirudite. Gaiaria badoala eta gu agur ez datera gatoz. Pañueloarekin agur ezan eta malkoak sukatu. Hildakoek ematen duten azken lana da? Ez bai dut uste itzultzen diren? Hori nahi nuke nik ere baina ez eskotan dago. Uste du neria betiko egin duela, naiz eta bateratik. Miren Carmelo oso positiboa zen. Eta dagoen lekuen dagoela, ziur modu honez hartuko zuela hemendik alde egitea. Aizu, gauza bada positibo izan. Eta beste bat norberaren transfigurazioa ematea. Ai, hobeto izango zan, apurrak izan. Zintxo luze bat jartzen zuela. Eta zapla! Pitzoaren buruaren gainera. Jore, kristobareak eta hoien, Egingo ez genuen. Ene. Ai, baina zelako kontraesana bizitza dituena. Tus hijos no te olvidan eta gero zuten seme alabarik izan. Sexua izan zan bezala, orain eriotza da tabu eskuntza plangintzetan, eta zoritxarrez denak du irten bide eriotza ezin. Zure emastearen eriotza mingarria izan dela, traumatikoa zuentzat, eta gure enpresa legindu egiten da, zuri eta zure emastea zenaren oroitzapenari babes egokia ematen. Begira areto txukun hau, musika proposarekin nahi izan ez gero, hemen etxik gradu, hotperoa, hemen norbere baitan bilda izteke otoizteko, eta himnatuekin komuniban egoteko! Oraindik ez diozu esan zelda korretuko diozu. Mesedez, eta azkenean prozedes horiarako, apadea jartzen dizugu, eta nahi izan ez gero, baita rabino, edo eta imana ere. Imana, zuk imana ez dudako zunan gaur zeldoa da. Oi! Baina, zer da, lasaitu zaitez mesedez. Benetan, barkatu, Barkatu benetan, burua galdu dut eta. Hoize desilusioa. Nik uste nuen gudari batu zen duela lurrean. Une latzak ematen ari zara, eta zu behar duzuna lasaitasuna da. Miren Karmele, gira, eta zure bizitza
berrantolatu behar duzu. Ez dago hildako txarragorik, bizirik eta astuta dagoen hau. Alde horretatik zaudezi, altera den efregatu horrek ezaitu zetura. Baina, zu oraindik gaztea zara, Jon? Zuk uste? Langile izan zara eta ondarratua, eta bizitzak eman dizkizun gauza txikitsuak egin disfrutatu egin duzu orain arte, ezta? Gauza txikiak, ireika altzatoz, eta zuzearraio jakin duzu, zerekin gozatu duen ere personarekin hori bai. Eta nirekin amango zintuzke nire etxera. Eta ez da inor enteratuko? Gupio bakarrik. Eta segitu ahal izango du nire zenaroia koliatatak pelanduzka horik zirikatzen eta izutzen? Bai, noski. Eta zure aliatua izango naiz. Beti dukiko nauzu zure honietan. Miren Carmele! Emazte zintzo eta leiala izan zen. Eta bizi izan zen bezala hil zaigu. Onbidean. Adizkide paregabea. Beti laguntzeko prest zegoen. Miren Carmeleren gaineko oroitzapena bizitzari aurre egiteko. Eta aldi berean, bere alagunezko. Gure dorumina eta kemena egiteko adobea ere bai. Zerek eramango ditu errautzak? Nik eramango ditut. Zuk ez buskona, nik eramango ditut. Plazera nire, izango niretzako hori bikatzen. Ero denakoa da, nik eramango ditut. Zure morroia izango nahi. Zerrekatzen da! Inutiak. Etxilana